Asteburu honetan Bermeon ospatuko dan Euskolabel Ligako Bermeo hiriko 37. bandera abiasari nagusia aurkeztu dute Arrantzaleen museoan. Bermeo Andramari eta Santa Eufemia jaiak ari da ospatzen egunotan eta estropada larunbatean ospatuko da Bermeon ohikoa den sukalki egunarekin bat etorriz. Estropada hau berezile dana guretzako, estropada hau oso garrantzitsue dana Bermioko erregentzako eta bermiotarrantzako, eta arrazoi desberdinengatik dana oso berezile. Alde batetik, gure betiko kirol bat balizuen imitzen dagoen estropada batalakon, beste alde batetik, urtez urte aurrera erundun kirol ekimen batalakon gero eta injargehiago hartuten duena, eta zelanez gure herrireko aukera batalakon, gure herrireko eskaparate inmejorable bat dalako. Horrek argi irakusten da, 37 edizio okitziek zeozer gure dauelakon esan, urtez urte esan dako moduen, gero eta injargei jaugaz, gero eta gogogei jaugaz aurkeztuten duen ekintza nagusia da. Eta berezile da baitzebe, estropada hau dakizuien moduen egun bereziletan antolatuten dalakon, Bermioko Andramari eta Santa Eufemia jaizen erdi-erdizen antolatuten dalakon. Dakizuien moduen, Andramaizek hilien zazpizen hasi gendu zen, aurrera duez, eta jaizen erdize pasa dugu, eta azkenengo bigarren fase honetan, asteburuen zapatuen eukiko dugu estropada hau. Estropada honek, aurten, jaizetako benetan egun berezi bategaz bate itzen dau, izan be, sukalki egunegaz batengo dau estropada honek. Goizien, talan sukalki egunetaz disfruteteko aukeriokingo dugu, eta arratsaldeko 6-etatik aurrera, Bermioko bandera hau, 37. edizio hau jokatuko da gure herriko uretan. Euskolabel Ligako 19. jardunaldi puntuagarri hau arratsaldeko 6-etan hasiko da ACTek eta Bermeoko Arron elkarteak antolatuta. Proba hau, abiak eta Bermeoko udalak babesten dute. Honez gain, Euskolabel Liga eta Euskotren Ligako igoera jaitxiera playoffaren lehenengo jardunaldia ere lehiatuko da. 6-etan Euskotren Ligako playoffa izango da erlojupeko formatuan. 2778 metroko distantzian, bi luze eta ziaboga bat osatuz. Ostean, Euskolabel Ligako playoffa izango da. Erlojupeko formatuan ere, baina 5556 metroko distantzian, lau luze eta hiru ziaboga osatuz. Ondoren, Bermeo hiriko 37. bandera eskuratzeko txanda biak izango dira herriko portuaren kanpoaldean. Laukaleko formatuan, 5556 metroko distantzian eta lau luze eta hiru ziaboga osatuz. Urdaibaiko trainerua bandera lortzeko lehen txandan lehiatuko da.